Mary, on batekin, nator zuen gana, Jesus paketxua lurrara etorri da. Hemen jendu gara, berri on batekin, gure emakadore olentzero ekin. Hemen jendu gara, berri on batekin, gure emakadore olentzero ekin. Aritu zuen ian, Jesus daio zala, laizterka etorri izan, parte ematera. Aritu zuen ian, Jesus daio zala, laizterka etorri izan, parte ematera. Horra, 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 gure olentzero, horra. Eserita dago horra, arautzatxuak eta kapoi pariakin, bihar berendatzeko botilar duakin. Botilar duakin. Agur jende noblia, gure alegria, argi ematen da. Adoratu ditzagun Jose eta Maria, ingeruek zeruan diote gloria. Hemen jendu gara, herri on batekin, gure emakadore olentzerorekin. Hemen heldu gara, berri on batekin, gure embajadore olentzerorekin. Agindu zuen iak, Jesus daio zala, laizterka etorri izan, parte ematera. Agindu zuen iak, Jesus daio zala, laizterka etorri izan, parte ematera. Horra, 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 gure olentzero, horra. Horra, eserita dago horra, arautzatxuak eta kapoi pariakin, bi almendatzeko botila duakin. Horra,